Komunikazio batzordearen zeregina da, Nafarroinezaren inguruan sortzen den komunikazio guztia kudeatzea. Komunikazio hori idatzi, zuzendu eta beharrezkoa bada, itzultzea ere bai. Komunikazioa izan daiteke barne komunikazioa edo kanpora zabaltzen den informazioa. Barrukoa da, nolabait ere, gure familiak, ikastolako familiak eta langileak informatzeko egiten den komunikazioa. Eta kanpokoa izango litzateke gure gertutko komunitatea, gure inguruko herriak, bailarak informatzeko eta baita komunikabideak. Orduan, normalean, Nafarroinezak sortzen duen informazioa da jardueren ingurukoa. Adibidez, duela gutxi egin diren jarduerak direla eta mahai ingurua dela, edo oinezeko arte erakusketa dela eta, horien inguruko informazioa zabaldu dugu. Gero, jakina, hor daukagu materiala, guri dagokigu material horri argazkiak atera eta argazki horiek adibidez sare sozialetan argitaratu. Aurten sare sozialei garrantzia berezia ematen ari gara, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, kanal horiek edo perfil horiek ditugu, baita web orrialdea ere bai. Beraz, jendea animatu gure sare soziala jarraitzera, bertan ematen dugulako Nafarroinezaren inguruan dagoen informazio guztia. Hemendik gutxira etorriko zaizkigunak izango dira alde batetik abestia eta bideoklipa, ikusiko dugu nork egin duen abestia, hau da musika, nork egin duen letra, hori momentuz sorpresa da, baina guk kalkulatzen dugu maiatzaren bukaera alderanero jakinen dugula, edo ezagutuko dugula, entzunen dugula musika. Musika hori bideokliparekin, irudiekin lagunduta ere egongo da, beraz, adi egon zaitezte. Horretaz gain berehala Sanferminak datozkigu. Beraz, jendea animatu, 9 egun dira, 9 egun potenteak, intensoak izango dira, baina nik uste merezi duela eta komunikazio batzordea ere hor egongo gara.